Hogeigarren mendea izan da gogorrena Gasteizko euskararen kontuetan, ez? Frankismoa, Primo Rivera, debekuak aspalditzi zetozen, baina hogeigarren mendean areagotzen dira eta esango dut, frankismoan garaian euskaldunak zegoazen izkutatuta euren etxietan, ez? Nire aita bera ere, nire aita jaio zen Republika garaian edo Iñaki jarri zioten izena. Eta gero handik hiru urtetara aldatu behar izan zioten eta Ignacio jarri, debekatu zutelako, orduan, hori gero ere jakin dut. Orduan, gara, jolako egoeran, ni jaio nintzen urte horietan edo, kalean etzan zerren zuten. Hume nintzela, etzen, kale mailan etzen euskararik existitzen, eta gizartearen atal gehienetan, ez da ere ez bada, famili jakin batzutan, edo, baina etzen kale mailako edo gizarte mailako ezer, ez da euskara. Eta gainera, ni familian bizan dut batzukin, eztabaida garai hartan, beraiek esanez euskara sekula ez dela hitzegin Araban. Euskara gaur bizirik badago, neurri handien abertzaletasunari esker izan da, ez da? Eta hori pizgarri izan den neurri berean, abertzale sentitzen ez diren pertsonen aurrean kontrako argudioa izan daiteke. Hau da, ni ez naiz abertzale esan dezagun, ez da? Orduan hori abertzalen kontua bada, ba ez da nire kontua. Are, okarrago, etxaien kontua da, orduan kontra jarri behar dut. 80. hamarkadan, gogoa ditut eta sortu ziren gaina mugimendu talde batzuk ere, oso jarrera beligerantea zutenak euskararekin eta euskalherriarekin oro har, ez? Osa, 86 adibidez, 84 edo, gutxi gora bera, edo 82 edo, gu biltzen ginen pilo bat zapan, gu eta jende gehizena, gazte gehizena. Han zegoazelako taberna pilo bat, eta hor zegoan giro alternatiboa eta musikala, eta gara. Eta horko girua, nahiko erdalduna zen, eta Gasteizko girua oro har ere bai. Giroa eta ezagutza bera, oza, euskararen ezagutza gitzi zegoen Gasteizen. Eta hori urtiekin aldatzen joan da, ez? Batez ere Arrasate edo Debagoienatik etorritako jendea ona bizitzera edo ona erosketak egitera eta baina gutxi entzuten zen kalean, ez? Eta entzuten zenean beti zen ba, euskara mota hori, ez? Azentu hori, euskalki hori, eta bar, baina. Eskolan ez da, ez ziutela ematen euskara ikasgaia. Ez zegoen, ez existitzen. Testu liburuetan ere ez zen agertzen. Eta ni beti esaten dut, BUPen eta KOUN izan genuen euskara irakasleak ez zigula esaten ez da egun hon ere. Hau da, ematen zigun euskara eta ari naiz 80. hamarkadaren bukaeran, 80. hamarkadan hasiera. Hau da, ez da frankismoa eta holako gauzak, ez? Eta arek ez zigun, ni goratzen naiz, ingelesezko irakasleak good morning esaten zigula eta ingelesez hitz egiten zigun. Eta noizean behin kanta bat jarri edo oiturak ze lantx egiten duten, da ze ba, bueno, holako gauzak eta euskarazkoak ez zidun, ez kanta bat, ez ezer. Osea, nik uste jende gehien atera zala euskara gorrotatzen eskola horretatik. Lagun bat eta biok bidali gintuzten etxea, amabost egun edo azte betez, bat baino gehiagotan gertatu zitzaigun, garai baten, euskara aritzagatik, eta ez genekien, ez beak, ez nik. Orduan, bueno, pues agur bat edo horrelako, bai, pues ez dakit, buruz genekien edo espresioren bat edo ez dakit. Gasteizko lehen instituto euskalduna 88koa da, Koldo Mitxelena. Osea, lehenengo urtia ikasi ahal izan zana, BUP edo bigarren hezkuntza dana delakoa, euskaraz 88an izan zala, hortik aurrera hasi zian euskaldunen promozioak, nola etxe zatiarra. Eta orduan, ordura arte, ba, Gasteizko gazte guztiek dana erderaz ikasi zeben, dana erderaz.